Joan den igandean Bastidan milaka lagun bildu ziren giro ezin ederragoan, Arabako Errioxako mahats bilketaren jaia ospatzeko. Dakizuenez urtero antolatzen da urte bakoitzean eskualdeko herri batean, Txandaka. Eguzkia lagun jendea goizean goiz hasi zen herriko plazara gerturatzen, jaia bertatik abiatzeko abaitzen. Iñigo Urkullu lehendakaria eta Javier de Andrés Arabako diputatu nagusia hantxe izan ziren, gainerako agintariak lagun. Izan ere, Bastidako hitzordua garrantzi handikoa da. Eskualdeko ardogileen eta sotolarien lana eta alegina babestu behar dira eta sektore sendo baten protagonista izanik. Eguneko lehen ekitaldia, mahats bilketako ardo lehiaketako sari banaketa izan zen. 3 azpieremuak aritu ziren lehian, Goi Errioxa, Behe Errioxa eta jakina Arabako Errioxa. Euskal eskualdeko ardoek sari ugari irabazi zituzten. La Puebla de la Barkako Kobila upategiak eta Mañuetako Altun upategiak sari bana irabazi zuten. El Ziegoko Baldelanak 3 sari eskuratu zituen, eta La Puebla de la Barkako Loli Casado ardo zuri azukreduna izeneko atalberria irabazi zuen. Villabuenako La Marquesa upategiak, Guardiako Primizia etxeak, Villabuenako Frías del Ballet, El Ziegoko Fos eta Eguren Ugarte upategiek eta Mañuetako Dominio de Berzalek ere hainbat golardo eskuratu zituzten. Ignacio Gil Bastidako alkatearen ongi etorriaren ostean, eta Ramon Roteta sukaldari eta aurkezlearen pregoia entzun eta gero, Arabako Errioxako herri bakoitzeko 2 aurra azaldu ziren, otarre luze bat zeramatela, zapaldu beharreko mahatsekin. Gero lortutako muztioarekin topa egin zuten uzta berriaren alde. Uzta ona izango dela uste dute, bai kantitatez, bai kalitatez. Aipatu ekitaldiak amaitu bezain laster, Ramon Roteta gurekin elkartu zen. Euskal sukaldariek neurri handi batean euren arrakasta gure lurreko lehengaiei zordietela azaldu zigun. Lehengai bikainak baitira eta hoien artean gure ardoak daude noski. Guetzako lana egitea oloko produktuekin ikarragarria da. Eta denboarekin ikusten da gauzak ondo egiten mani badie, gero jendeak errekonozitu egiten dizutak etortzen da ikustea. Eta munduan ez dago oloko herri txikila bat, gue bezala, ameste produktuekin, ameste jana onak egiten eta ardo ona. Olakoakin aurrea jungo ea. Gabriel Frías Sabrako lehendakaria dugu. Uzta handi baten aurrean gaudela esan zigun, baina urtero bezala, urteko sasoi honetan, mastizainak zerura begira bizi direla eta oso urduri dabiltzala gogoratu zigun. Nervios. Batez ere urduritasun handia. Matxa biltzen hasten garenean dena dagoela antolatua izan behar dugu kontuan, eta nahita ez aurrera egin behar dela. Dena antolatu beharra dago. Lursail bakoitza zertarako erabiliko dugun, ardo bakoitza zertarako izango den, 4-5 urte barru merkatura aterako diren ardoekin erabili behar ditugun matxaleak baloratu behar ditugu. Zailena egun osoan zerura begira egotea da. Mahats bilketa eta lursailak ondo antolatzea da garrantzitsuena, azken orduko arazoak ekiditeko. Arabako Errioxako ardoak, kalitate handiko produktuak izateaz gain, gurea den zerbait ere badirela esan zigun. Eta garrantzi handikoa dela, kontsumitzaileak horretaz jabetzea. Hay que consumir producto de aquí. Bertoko produktuak kontsumitu behar dira. Ekoizle handiak gara, eta egiten ditugun produktu handiak ez ezik, pisu handiko beste zerbait ere badago. Lurralde hau, gure herriak, gure hiriak aurrera ateratzen ari garenon lana alegia. Gure herrian gustura bizi nahi dugulako. Eta alegin horren parte bat upategi txikietatik dator, horren alde egiten ari garenon aldetik. Arantza Tapiak, Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapen eta lehiakortasuneko sailburuak, sektorearen sendotasuna, lan onari eta berrikuntzari esker lortu dela gogoratu zuen. Eta ardogintza eta mahastizaintza tradizionala bistatik galdu gabe lan egiten dutela gaineratu zuen. Gaurko eguna festa da, eta bere egoera soziala ere badu, eta jende asko gabiltza eta deigarria da,
baina zati ekonomikoa ezin dugu oaztu. Jakin behar dugu Arabar Errioxan garrantzitsua dela zati ekonomikoa baita ere, ze ardoari, ardogilei, upategiei dana lotuta dago. Eta guretzako benetan garrantzitsua da, nolabait eragile bezala, traktore bezala lan egiten dutelako. Arabar Errioxako ardoa berezia da, bere natura berezia da, nola egiten dan lana, prozesu produktibo osoa berezia da, eta gure erronka da hemendikan aurrea bereziki ezagutzea, Arabar Errioxa potentziatzea, merkaturatzea eta jakitea guztiok zertarako den, zein berezitasun ditun eta nola lan egin behar den hemendikan aurrera ere. Baina eskualdeko ardoa diru iturria baino askoz gehiago da bertako biztanleentzat. Kultura ere bada, eta Borja Monge Arabako nekazaritza diputatua ere iritzi berekoa da. Kultura altxor horretatik abiatuta, gaur egun turismoa sustatu nahi dute. Una vendimia que se estima y se espera. Itxaropen handia daukagu aurtengo mahats bilketan. Fitosanitarioki mahatsa oso osasuntsua dago, kantitatea egokia da. Eguraldia lagun izan dugu, azken hilabetea lehorra izan bada ere. Baina Arabako eskualderako hau ez da ardoa soil-soilik, turismoa sustatzea baizik. Kultura da, eskualdea ezagutzea da, daukagun ondarea ezagutzea, paisaia. Eta jai hau eta mahats bilketaren gertuko egunak oso garrantzitsuak dira, eta Arabako Foru Aldundia hementxe dago, jai honekin bat egiten duten udalerri guztiak babesteko, eta mundu guztiari ziurtatzeko gu ezagutzeko aukera, Arabarrei ez ezik baita kanpotarrei ere. Merezi du eta gure herriak ezagutzea eta eskualde honetaz maitemintzea. Ez da mahatsa biltzea soilik, ez da ardoa egitea soilik, beste guzti hau baizik. Vendimia no solo es vino, sino que es todo. Sariak banatzen amaitu bezain laster, ardogile saridunak plaza utzi eta Arabako Errioxako udalerri bakoitza ordezten zuten postuetan anfitrioi lanetan aritu ziren. Juan Baldelana upategikoak, sariak eskertu eta familia upategi txikien esangura eta balioa azpimarratu zituen. Guretzat oso garrantzitsua da zeren ikusten duzuenez denok gara familia upategiak. Eta urtebukaeran eta mahats bilketa hasi baino lehen horrelako aintzatespen bat irabaztea oso garrantzitsua da edozein familiarentzat eta edozein upategitarako. Familia upategiek nola edo hala ardoak gehiago pertsonalizatzen dituzte, upategi handiek edo makroupategiek ez bezala. Egitura txikiagoak ditugu eta kontsumitzailei gustatu egiten zaie gurekin harremanetan egotea eta gure familiak eta gure ardo bereziak hobeto ezagutzea. La Puebla de la Barkako Loli Casadorentzat, ardo zuri azukreduna saria, pizgarri ezin hobea da, kontsumitzailei produktu berriak eskaintzen jarraitzeko. Guretzat oso garrantzitsua da, gure ahaleginak eta ardoekin saiatu ditugun berrikuntzak saritzea delako. Gure lana aintzat hartzeko modu bat da eta horrek animatu egiten gaitu gauza berriak egiten jarraitzera. Jaiak aurrera egin zuen giro ezin hobean, ardo bikainen artean eta postuetan geldialdiak eginez. Esaterako Lumagorri postuan. Euskola beldun oliaskoak dira, kalitate handikoak. Gu unea etorri geha, pixka bat jendeak ezagutzeagatik guri, lehen ezagutzen digute, baina baita ere jende berria bada, jende asko dago, orduan ikusi ezala, dastatu ezala Lumagorri produktua, eta erakusteko ze mimokin egiten dugun, nora landuta dagon, eta ze karakteriste ditun gure oiaskoak jendeak dastatzeko. Jaian aurpegi ezagunak ez ziren faltan izan. Esaterako, Luis Mari Bengoa, sustraia saioaren aurkezle ohiarena. Aizkolarien erronka zaritzen orain, eta Bastidako bazterrak alaitzen segituan bere trompeta banandu ezinarekin. Arabako Errioxako mahats bilketa oso arrakastatsua izan zen, eta bertako ardoak benetako harribitxi bat direla frogatu zen beste behin. Izan ere, ardoei itzala egiten dien gauza bakarra, eskualde zoragarri honetako biztanleen arima abegikorra da.